Gregorren zauri hark hilabetetik gora behar izan zuen sendatu arte. Sagarra haragitan sartuta geratu baitzitzaion, ageriko oroigarri moduan, ura kentzen inor ausartzen ez eta. Horrek aitari ere gogorarazi zion, nonbait, Gregor familiako kide zela, bere oraingo itxura tristea eta nazkagarria gora behera. Etsaitzat hartu gabe, eta familiaren egin beharra zela iguina irentztea eta pazientzia izatea, pazientzia baino ez. Zauriaren ondorioz, Gregorrek mugitzeko gaitasuna galdu zuen, seguru asko betiko. Minutu luzeak behar zituen elbarri zahar baten antzera gela zeharkatzeko. Pentsatzerik ere etzegoen goietan arrastaka ibiltzea. Baina bere egoera okertuaren ordainetan ustez truke egokia lortu zuen. Egongelako atea, ordu bat edo bi lehenagotik adi-adi zaintzen zuena, beti zabalik egotea iluntze aldera. Hala, bere gelako ilunpean etzanda, egongelatik ikusten ez zutela, mahaiaren argitan zegoen familia osoari begira egoten zen, eta entzuten zituen haien solasaldiak, nola baitere, denen baimenarekin lehen ez bezala. Ez ziren ordea garai bateko elkarrizketa biziak, Gregorrek beti irrikaz gogoratzen zituenak, hotel bateko gela txiki bateko maindire ezeen artean neka eginda etzan behar izaten zuenean. Gehienetan oso isilik egoten ziren. Afaldu bezain laster, aitak lo hartzen zuen bere besaulkian. Amak eta arrebak isilik aritzeko agintzen zioten elkarri. Moda denda baterako barruko arropa josten aritzen zen ama, argiaren gainean makur eginda. Arreba dendari lanetan hasi zen, eta gauetan takigrafia eta frantsesa ikasten zuen, gerora lanpostu hobea lortzeko edo.